Ohartarazpen bat egin zuen atzo Pedro Sánchezek Espainiako gobernuko presidente izendatua izateko saioan egin zuen mintzaldian eta halaxe dio abisuak. Elkarbizitzarekin eta tolerantziarekin zimendutako eskuin muturraren aurkako murru bat altxatu ezean, agenda erreakzionarioa gailenduko da Espainiako estatuan azken urteetan Europako hainbat tokitan gero eta gehiagotan gertatu den bezala. Horregatik eta aintzat hartutan PP Vox alderdi ultrarekin bat eginda jokatzen ari dela oroar, gobernuko jarduneko presidente eta PSOEren presidente gaiak involuzioa edo demokrazia aukeratzera deitu zuen. Ez ustekorik ezean Sánchez presidente izendatuko dute gaur, lehen bozketan gehiengo osoz 169 boto lortuta. Eguerdion guztioi 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinaren lehen atalari heltzeko unea, gaurkoan Espainiako inbestidura saioa izpide. Hain justu ere, atzoko egunarekin abiatu zen inbestidura saioa Pedro Sánchezen ia ordun eta 3 laurdenetako hitzaldiarekin zeina gobernu plana azaltzeko baliatu zuen. Hori bai, lehendabizi azken 10 egunetan amnistia lege bat egitearen aurka Espainiako estatuan bereziki Madrilen eskuineko eta eskuin muturreko taldeek antolatuta egindako protestak izan zituen izpide. Mundu zabalean gertatzen ari diren eraldaketez hitz egin zuen baita ere. El nuevo gobierno va a trabajar en Europa y, por supuesto, en España para reconocer al Estado palestino. Vamos a conceder una amnistía a las personas encauzadas por el proceso catalán. Lo que se trae hoy a la Cámara no se votó en las urnas. Repito, lo que se trae hoy a la Cámara no se votó en las urnas. Tomar decisiones contra el interés general a cambio de beneficios personales es corrupción política. Un golpe de Estado no es retórica, señorías, no es inflamación verbal, es el camino que ha emprendido el Partido Socialista al firmar un pacto infame con un prófugo de la justicia. Y se refieren al presidente legítimo de este país, hoy candidato, como golpista, y a los socialistas como preparadores de un golpe. Este gobierno, señor Sánchez, nace de un compromiso con los trabajadores, con las mujeres, con los pensionistas, con quienes pelearon por la libertad y la democracia, con el planeta, también con los jóvenes. Tenemos capacidad para obligarle a acabar con la represión hoy y para obligarle, quizá, a que se vote en un referéndum mañana. Pero también capacidad para obligarle a salir de la parálisis y del ensimismamiento. Amb nosaltres no provi de temptar la sort, perquè no li funcionarà. El seu discurs no ha estat un discurs valent. Euskal Herria Bilduren 6 diputatuek eta EAJaren 5 Pedro Sánchez Espainiako presidente izendatzearen alde bozkatuko dute gaur, Sánchezen atzoko inbestidura hitzaldiaren ostean berretsi zutenez. Koalizioko kongresuko bozeramaile Mertxe Aizpuruak aurreratu zuen, gaur egun ez dela ezer bukatuko, bide baten hasiera dela eta PSOEren eta Sumarren gobernu berriak bidaide izango duela Euskal Herria Bildu baldin eta gobernu hori aurrerapen sozialen eta estatua osatzen duten herrien aitortza nazionalen alde aritzen bada. Koalizio sozialistak indar berarekin esango dio Sánchezin haren babesa galduko duela. Bidean atzera eginez gero EAJko Aitor Estebanek ere esan du inbestidurarekin ez dela ezer amaitzen eta akordioak betetzeko eta elkarrizketan segitzeko eskatu dio Sánchezi. Zuekin gaude eta zuekin dago Euskal Herria. Palestinan gertatzen ari dena ez delako gerra bat, genozidio bat baizik. Azaroaren 20. bezperetan, kongresu honetatik ezin ditugu ahaztu Josu eta Santi. Biak ala biak faxistek erailak. Egunotan kaletan ikusten ari garen faxisten arbasoek erailak. Hil egin zituzten, bai, baina haien memoria gure herriaren memoria da. Larun batean, Bilbon erakutsiko dugun Euskal Herria antifasistaren memoria. Y tengo la convicción de que también lo será en esta legislatura que echan.
especialmente para seguir avanzando en las políticas sociales, efectivamente para abrir un debate sobre el modelo territorial. Gaur ere, Euzko Alderdi Jeltzaleak bere herria babestu eta gidatzeko ardura hartzen dau berriro. Hori bilatu dugu izenpetutako hitzarmenarekin. Amnistiak ez dago ezer birrintzen. Amnistia investidura eragozteko eta hauteskunde berrietarako deia egin daitena aitzakia da. Besterik ez. Euzko Alderdi Jeltzaleak ez dago inoiz alde batera itxiko ahaztuta txoko batean Euskal Herriari dagokion eta ordenamendu juridikoan txertatu den eskubidea. Ez da bakarrik gure bete beharra dalako. Inoiz bete dadin era bakarra delako baino. Bada, investidura saioa gauzatu bitartean Espainiako diputatuen kongresuaren pareko kalean, San Jeronimon batu dira Sánchezen investiduraren aurkako manifestariak. Investidura aurreko egunetan hasi ziren kalea esitzen, goizetik Espainiako poliziak erabat itxiak ditu kongresuaren inguruko etorbideak, politikariek, kazetariek eta inguru horretan bizi edo lan egiten dutenek baino ez dute sarbiderik. Aipatu kalean, Neptuno iturriaren parean, ehunka lagun azaldu dira Espainiako banderak eskuan, alere aurreko egunetan egin dituzten protestetan baino askoz ere gutxiago dira. Adineko jendea da gehiengoan eta askok ikur erlijiosoak da amatzaten, hamar batzuk arrosarioa errezatzen ere hasi dira. Ama Birjinaren irudia zuen Espainiako bandera esku artean hartuta. Ez dute huts egin aurreko egunetako oihu arrazista eta matxistek ere, eta protestak barrutik grabatzen ari ziren kazetari batzuei lana eragozten ere saiatu dira. Honekin investiduraren bueltakoak aipatuta berri gehiagoren zain, bada besterik politika arloan. Nafarroako Parlamentuko presidenteak Voxen eta ultraeskuinaren diskurtso xenofobo eta arrazista legebiltzarrean ekiditeko asmoz protokolo bat sortu nahi du momentuz parlamentarien gehiengoaren babesarekin erne. Unai Ugalde, Nafarroako Parlamentuko presidenteak kexu da eskuin muturraren diskurtso guztiz arrazistarekin. Bere aburuz, parlamentuak giza eskubideak urratzen dituzten jokaerak baztertu beharko lituzke. Legealdi honetan lehendabiziko zeldu da Foru Parlamentura, Vox alderdia eta 50 parlamentarietatik bi bertzerik ez du. Afera da, eskuin muturreko alderdiekin batera, diskurtso erabat arrazista eta xenofoboak hasi direla ematen legebiltzarrean. Beraz, Ualdek idatzi bat egin du asteleneko Mai eta Eledunen batzarrean azter dezaten, diskurtso arrazistak eta xenofoboak ekiditeko asmoz. Nafarroako parlamentuak aurrera pausu bat eman nahi du gobernuarekin batera protokolo hau aurrera eramateko legebiltzar mailan. Eta hau batez ere dator, zeren eta uste dut Nafarroako lehen erakundea, Nafar gizon eta emakumeak ordezkatzen duena, ezin du jasan azken bolada honetan Voxen eskutik entzuten ari garen zenbait diskurtso xenofoboak. Adierazpen askatasuna parlamentu batean noski egon behar dela, baina mugak ere badaude eta protokolo horrekin hau bermatu nahi du. Hori guztia, pasaden asteko hortzeguneko osoko bilkuratik heldu da. Voxeko parlamentari den Emilio Jimenezek migratzaileen kontra hitz gogorrak egin zituelako. Ualderen ekimenak ez du parlamentuan aitzindaririk, eta momentuz gobernua sostengatzen duen gehiengo parlamentarioaren babesa dauka. Ikusiko da orain, ordea, ea eraginik ote duen parlamentuan hemendik aintzin. Bestaldetik Nafarroako gobernuak udalei eskatu die utz diezaiotela Mikel Albixurekin kolaboratzeari. Leire Martinez Gaztariak azalduko dio. Nafarroako gobernuak Erro, Auritz, Luzaide eta Ezkoaibar eta Artzibarreko udalei eskatu die utz diezaiotela Mikel Albixurekin lan egiteari. Mikel Albixu idazleak zenbait irakurle talde kudeatu eta gidatzen ditu Nafarroko Pirinioetan. Eta Covite horren kexu egoera salatu du eta irakurle taldeen gidaritza etetea eskatu du. Bueno, a ver, lo que se ha trasladado a los ayuntamientos es que entendiendo este marco, que es el Plan de Convivencia de Navarra, que es un ordenamiento que de alguna manera su aplicación ha de hacerse de manera real, ¿no? y coherente, hemos solicitado a estos ayuntamientos el cese con la colaboración de esta persona en esos grupos o clubes de lectura. Sí.
Albizu 2024ko urrian atxilotu zuten Biarnon etarekin lotuta. 15 urte eman zituen preso eta Frantziak ezarritako zigorra osorik bete ondotik 2019ko urtarrilean aske geratu zen. Gauzak horrela, momentuz ez dira irakurle taldeak eten. Aztertu beharko da orain gobernuak idazlearekin duen kontratazio mota eta salaketa horrek nola eragiten dion irakurle taldeen gidaritzari. Nafarroatik Araba, Bizkaia eta Gipuzkoara Pedro Azpiazu ekonomia sailburuak ia ezinezkotzat jo du aurrekontuetarako akordio bat egitea oposizioarekin. Salatu du Euskal Herria Bilduk eta Elkarrekin Podemosuk egindako proposamenak lekuz kanpo daudela eta hauteskunde kutsua dutela arne. Bi eskareek 300 milioi euroak ganditzen dituzte, baina ez dute kontuan hartzen nondik lortuko diren horretarako beharrezkoak diren baliabideak. Ez dute aintzat hartzen, halaber, Euskadi Europako eskualdea dela eta bete beharreko aurrekontu egonkortasunari buruzko arodi baten mende dagoela eta arodi horrek gobernu guztiek errespetatu beharko arauak dituela. Horren bestez, proposamenak lekuz kanpo daude ekonomikoki eta bi kasuetan hauteskundetara begira dauden nabarmen. Bestaldetik gizarte arloko gaiekin jarraiki jangela eredu aldatzeko eskatu dio labek lakuari kalitatea eta segurtasuna lehenetsi dezaten Mikel Klaver. Eusko Jaurlaritzaren hezkuntza sailak Serunion enpresarekin dituen 2 kontratu bertan bera uzteko aukerak ikertzen ari da Duranako ikasbidea eta Hernaniko langile ikastoletan zerbitzetutako janarian harrak aurkitu eta gero. Bien bitartean, Eusko Jaurlaritzak enpresa honi berari Arabako esiko jantoki eta kafetegiak kudeatzeko kontratua esleitu dio, lizitazioaren irabazle atera baita. Lab sindikatuak salatu duenez, Arabako esiko zuzendaritzak preziorik merkeena hobetsi du zerbitzuaren kalitatea kontuan hartu gabe. Ze ikusi genuen, zuzendaritzak eman zien enpresa guztiei 50 puntu kalitatezko ataletan. Ezer neurtu gabe eta justifikatu gabe. Horrek zer esan nahi du, azkenean pliegoa konponduko da prezioagatik. Zer gertatzen da, enpresa hauek nola ajustatzen duten prezioa? Bi bide dituzte, edo lan baldintzak murriztuz, edo generoaren kalitatea murriztuz. Sindikatuaren arabera, kasuak Osakidetzak profesional zein herritarrekiko duen begirune eskasa islatzen du, sektore pribatuko enpresekiko duen eskuzabaltasunarekin kontrajartzen dena. Eta lan gatazketara salto eginda Araiako Froneri enpresaren langileak Arabako lan ordezkaritzaren aurrean elkartu dira lankide baten kaleratzea salatzeko. Urriaren 15ean kaleratze honen kontrako mobilizazioekin hasi ziren eguneroko lan uzteekin. Zuzendaritzak langile hau kaleratzeko arrazoi zehatzik ez duela baieztatu azaldu duten beharginek eta kidea bere lanpostura bueltatza aldarrikatu dute. Eusko ESK sindikatuaren kideak Froneri enpresatik urriaren 2an kaleratua izan zen langilea bere lanpostura bueltatzea aldarrikatu dute Arabako lan ordezkaritzaren aurrean egindako elkarretaratzean. Enpresaren zuzendaritzak berrantolak eta arrazoiak direla eta kaleratua izan zela argudiatu zuen. Langileak ordea lan sindikala egiteagatik kaleratua izan dela baieztatu du. ESK sindikatuko kidea baita. 5 eguneko baimena hartu eta gero falta bat jarri ziotela baieztatu du. Azkenean kaleratzean bilakatu zena. Langileak adiskidetze ekitaldi bat burutu du enpresarekin, bere egoerari irtenbidea ematea bilatuz. Espero dugu ni berriz lanera bueltatzea. Hori da gu borrokatzen ari garena, baina enpresa ezezkoarekin jarraitzen du, eta geratzen zaiguna hori da, borrokatzea, epaiketa irabaztea eta hori, bakarri borrokatzea.
Kaleratua izan eta gero langileak salaketa jarri zuen bere lanpostua berreskuratzea aldarrikatuz. Bere lankideek eskakizun berarekin mobilizazioak burutu dituzte eguneroko lanuzteekin. Nafarroan berriz, Iruñeko urdingunearen gestioa egiten duen Donier enpresak 2 langile kaleratu ditu sindikatuen ustetan guztiz bidegabeak diren arrazoiekin adi. Estas 2 personas lo han denunciado por medio del sindicato LAB. A una de ellas ya le han dado la resolución y es un despido improcedente, le han indemnizado con poco dinero y el siguiente está en el proceso. Y entonces creemos que puede haber más despidos de estos antes de que pueda coger la empresa la contrata y no lo vamos a admitir y estaremos en la calle. Joseba Belaustegi eta Jose Mari Izeta gurasoseko kidek agerraldia egin zuten atzo Gipuzkoako Batzar Nagusitako jasangarritasuneko batzordean berriki jakinda. Jose Ignacio Asensio Gipuzkoako jasangarritasuneko diputatua ikertzen ari direla fiskaltzak eskatuta dokumentuak faltsutzeko eta ingurumenaren aurkako delituen egile izan daitekeelakoan. Gurasosek egin zuen salaketa bat aintzat hartuta Gipuzkoako fiskaltzak eskatu zien epailei ikerketa abiatzeko eta une honetan martxan dago ikerketa horiek ala gurasosek adierazi du arazoak dituela Zubietako erraustegiak eta salatu egin du horien gainean Gipuzkoako agintariek duten jarrera negazionista dela. Gipuzkoako Batzar Nagusietan jasangarritasun batzordea egin dute eta bertan agerraldia eman du Gurasos elkarteko Joseba Belaustegi besteak beste. Erraustegiaren kalte eta kutsadura kopurua aintzat hartuta agerraldia eman du eta gogoratu behar dugu berriki fiskaltzak hala eskatuta Jose Ignacio Asensio Gipuzkoako ingurumen eta jasangarritasun diputatua ikertzen ari direla dokumentuak faltsutzea eta ingurumenaren aurkako delitua egotzita. Hori hala, bestalde agerraldian Joseba Belaustegik azpimarratu du azkeneko 8 egunetan erraustegian ez dela valorizazio energetikorik kontatu eta beraz hor arazo bat dagoela entzun dezagun. Valorizazioa 0. Hau da, daramazki, gaur entratu geha, daramazkila, 8 egun erraustegiak funtzionatu gabe, geldiri daude, 2 labeak. Valorizatu gabe. Ez dakigu zer gertatzen nahi dan, ez dakigu zer gertatu dan, eta berriro ere Gurasosek inbarko du, berari tokatzen ezaion lana. Eta da, ikerketa eta polizilana jakiteko zer gertatzen ari dan erraustegi honetan.
Energiari helduta berriz, Nafarroak haize erroten palak birziklatzeko bigarren lantegi bat izango du aurki. 100 langiletik gora izango ditu eta 2025erako izan nahi dute prest. Adi jarraian proiektuaren xetasunetara. Nafarroak haize erroten palak birziklatzeko bigarren lantegi bat izango du, izan ere aurretik dagoen bat bada Iberdrola eta FCC-rena, baina orain Nazionak bigarren planta bat egingo du, datorren urtean hasiko dira obra horiek egiten eta 2025ean martxan izatea aurreikusten dago. Gogoratu behar dugu, Akzionak 2010 geroztik bertan egiten dituela, Irunberrin bertan egiten dituela palak eta haren alboan joango da palak birziklatzeko eraikin berria ere. Planta honetan, instalazio honetan, 100 langile izatea aurreikusten da. 2 urtez behin antolatzen du AEKak korrika eta datorren urtean izango da 23. aldia orain aurkezten dabiltza euskararen aldeko egitasumaren xehetasun batzuk eta udan lankidea bertan da. Korrika badator 2024an 23. edizioa izango da eta Arro herri lelopean euskararen olatua berriro ere indartuko da. Gipuzkoako Irun herrian ekingo diote martxoaren 14an eta Euskal Herri zabalean 10 egunez arituko da Baionan Lapurdiko hirian amaituko baita martxoaren 24an. Bestalde, aipatu behar dugu aurtengo gomenduak azterketak euskaraz kolektiboa izango dela. Eta eguerdira arteko berriekin bukatzeko aldiz kultura arloan murgilduta argitara eman dute 2024ko Siberuako maskaraden agenda. Pagolako herriak hartu du datorren urteko maskaradak antolatzeko ardura eta ohitura den moduan lehendabiziko emanaldia urtarriaren 21ean izango da Pagolako herrian bertan. Pagolako herriak hartuko du datorren negu eta udaberriko maskaradak antolatzeko ardura Siberuan. Usantxa den gizan antolatzen duen herrian, bertan izanen da lehendabiziko maskaradaren emanaldia. Eta baita, ondarrekoa ere. Urtarriaren 21ean hasita, orotara 15 emanaldi izanen dira, bai igantean eta baita zonbait nesken egunetan ere. Larun bateko ikusgarriak, Gamerez igan, Muskildin, Alozen eta Pagolako urrentzeko emanaldian izanen dira. Azken hori apirilaren 27an. Plaza guztiak momentuz Siberuan antolatu dira, salbu martxoaren 2an Donaistin, Siberuatik sobera urrundu gabe. Herriaren eta egunaren arabera ordutegia alda liteke, baina oro har lehendabiziko barrikadak goizeko 9:10 aldera hasiko dira. Herriaren arabera ere hainbat barrikada eginez. Bazkaldu aintzin, gabota, bralea, godaletantza eta dantza jauziak. Eta bazkaldu ondoren arratsaleko antzerkia, agian 3 bat orduz. Ikusiko dugu hortaz, ea urtengo maskaradak, iaz Maulek antolatu zuen gixan, berrikuntzak ekartzen ote dituen ala sorpresa guti ote dagoen. Momentuz urtarri arte espetzea bertzerik ez dugu. Honekin iritsi gara gurean gaur magazinaren lehen atalaren bukaerara eguneko elkarrizketa nagusiari bide emateko. Laster gara bueltan albiste gehiagorekin. Igozkilerak galduta da sudana. Igozkilerak hilazeta sudana.
12:30 dira eta eguneko elkarrizketa nagusiari ekiteko unea heldu da, eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu Naiara Goia eta Jone Ardaiz, Arantzu Labeko kideak, ongi etorri eta kaixo bioi. Egunon. Beno, Arantza Zulab, bizi dugun aldaketa sakoneko garaian, gure etorkizuna zein erronkez modu berritzailean hausnartzeko eta esperimentatzeko gizarte berrikuntza laborategia da, ezta? Laborategiaren nondik norakoi buruz galdetu baino lehen, ultraeskuinaren zarata eta populismoaren gorakadari aurre egiteko, herritarren parte hartzea sustatzea erreminta bat izan daiteke, zein da egiten duzuen irakurketa? Bai, gure ustez, demokraziaren inguruko kezka handia da gaur egun, eta demokraziaren krisia hitz egiten da, ez da horrela, badira hainbat faktore, adibidez demokraziaren oinarrizko instrumentuen inguruko konfiantza jaitsi da, jendearen herritarren egonezina eta nekea, atxekabe politikoa bezalako, desafekzioa, herritarren desafekzioa desatxipekendua bezalako gaiak, pilpilean dauden gaia dira mendebaldean alde batetik, ez? Eta beste alde batetik uste dut bizi dugula inoizko garairik zaienetako bat, bizi ditugu erronka konplexuak, izugarrizko tamaina, eskalakoak, konplexutasunekoak, eta bai sistema politikoak eta erakunde publikoek aitortu dute beraien ezintasuna erronka hauen eskalari, abiadurari, tamainari bakarrik aurre egiteko, ezta? Eta guk, kontestu horretan, demokraziaren eta gobernantzaren eraldaketarako laborategi bezala proposatzen duguna da, edo uste duguna da, erakunde, gizarte zibil eta herritarren arteko lankidetza espazioak aktibatu eta sendotu edo indartu behar ditugula. Guk horri lankidetzazko gobernantza esaten diogu, eta hain zuzen ere uste dugulako behar ditugula espazio berriak, erakundeek, herritarrek, ezberdinek, sensibilitate ezberdinek, elkarrekin hitz egiteko, hausnartzeko, elkarrekin aritzeko metodoak, lankidetza eredu berriak behar ditugula uste dugu, eta nolabait berpentsatu egin behar dugula erakunde eta herritarren arteko harreman eredua, ezta? Eta horregatik uste dugu, herritarrak ahaldundu behar direla, herritarrei eman behar zaiela implikazio bat esanguratsua gizartearentzat lehentasunezkoak diren gaietan. Eta hori da guk proposatzen duguna edo egiten dugun irakurketa. Demokraziaren krisia aipatu duzu, eta demokraziari buruzko ikerketa bat egin zenuten, Arantza Zulabek ezta, baina Euskal Herriko Unibertsitatea eta Mondragon Unibertsitatearen elkarlanarekin, ezta, maiatzean ikerketa horren lehenengo emaitzak argira atera zen dituzten, eta hainbat ondorio baditu azterlan horrek, eta ondorio batzuen artean badago lehenengo galderari helduta, ezta, balizko zuen aurrean, demokrazia arriskuan balego, berau defendatzeko prest agertu dela herritarren 75%. Bai, hala da, ikerketa proiektu hori abian da, eta abiatu genuen, zuk esan bezala, gure herriko 3 unibertsitate nagusiekin, Euskal Herriko Unibertsitatea, Deustuko Unibertsitatea eta Mondragon Unibertsitatearekin, elkarlanean, eta hain zuzen ere, orain aipatu berri dudan kontestu nahasi honetan, eta demokraziaren krisiko testu inguru honetan, nahi genuen jakin zein pertzepzio zeuden demokraziaren inguruan, nola ulertzen den demokrazia, zertzen herritarrek demokraziaz sistema bezala pentsatzen zutena. Eta hor, hainbat lehen emaitza edo lerroburu titular atera ziren lehen ikerketa horretan, zuk esan duzuna bat, baina nik azpimarratuko nituzke beste batzuk, adibidez, galdetegi erantzun zuten 10-etik 9 esan zuten, demokrazia lehenetsi zuten sistema gogokoena bezala, eta hori oso babes zabala da. Gero beste lerroburu batzuk baita ere, aintzat hartzekoak edo gure gizarteari buruz informazio ematen digutenak izan ziren herritarren 3tik 2 uste duela herritarrok ez daukagula gaitasunik sistema politikoan eragiteko edo politikari etzaiela axola guk zer pentsatzen dugun. Orduan, hori adierazgarria da, eta beste hainbat titular, adibidez gogoan dut baita ere herritarrek gehiago baloratu zutela gobernuek printzipioak edo balioak izatea, eraginkortasunaren gainetik, edo berdin agintariei bai eskatzen ziela balioak izatea, naiz eta trebakuntza izatea ere eskatu. Hortaz, horiek izan ziren lehen emaitza batzuk, apirila maiatzean argitara eman genituenak, eta momentu honetan ikerketa hildo horrek jarraitzen du,
Ze izan ere, lehen irakurketa horretatik, lehen emaitza horietatik, orain ikerlariak datua gurutzatzen ari dira, nolabait multzokatzen, adintarteka, generoaren ikuspegitik, eta are emaitza esanguratsuagoak izango ditugu, ez? Eta epe laburrean gainera argitara emango ditugu. Baina, bai, beraz, interesgarria, Euskal Gizarteak nola interpretatzen duen, ez? Egungo sistema eta egungo egoera. Hainbat ondorio beraz ikerketa horrek, eta gainera, gehiago izango ditu, lanean jarraitzen duzuelako, emaitzen artean aipatu duzu nahiera, hiru herritarretik bik uste duela sistema politikoa eragiteko aukera ez dutela herritar arruntek, hala gizartera eta erakunden arteko harremanak birpentsatzeko ezagutza garatzen ari da Arantzazu Lab. Ezta, beste 14 erakunderekin batera, kosorkuntza eta ekosisteman. Hori da, bai hori da, 2021 urtean, abian jarri genuen egitasmo bat, Arantzazulabetik, kosorkuntzako ekosistema, eta bertan ari gara tokiko 14 erakunde, 20 pertsona, 5 lantaldeetan lanean, eta beti ere Naiarak aipatzen zuen moduan, gure ekosistemaren helburua da lankidetza eredu berriak ikertzea, esperimentatzea, praktikara eramatea. Eta zehazki zer egiten ari gara ekosistema horretan, alde batetik ari gara tresna berriak, metodologia berriak, testatu nahian, nola egiten da lankidetza modu eraginkorragoan egiteko. Beste alde batetik hainbat gairen inguruan hausnarketan ari gara, adibidez, guretzat gai garrantzitsu bat izan da, nola egiten dugun aldaketa lidergo individual batetik, pertsona erakunde batek lidergoa izatetik, lidergo kolektiboa sortzera, nola egiten dugu hori. Beste aldetik ere bai, nahi dugu esperimentatu nola finantzazio eredu berriak. Horrelako sare eraginkorrak, denboran iraunkor eta eraginkor mantendu nahi baldin baditugun, zein dira finantzazio eredu berriak hori landu eta aurrera atera izateko. Orduan beraz, dauzkagu hainbat galdera, elkarlanean erantzuten ari garenak, eta bertan 14 erakunde horien artean, eta behar da lankideak ere aipatzearren, bertan gaude Arantzazu Lab, Apitropik, Bian Lab, Beta, Kolaborabora, Eluiar, Emun, Farapi, Inpaja Donostia, JM Alkularitza, Kutxa Fundazioa, Maraka, PC Studio, Tipi eta Wikitoki. Baina horrek ez du esan nahi 14 kideo bakarrik ongo garenik, baizik eta sari irekia da, eta gure helburua da urtearen amaieran egiten ari garen lanaren ebaluazioa egitea, eta bertan ere bai identifikatzea ze beste eragile gonbidatu ditzakegun, baita jaso ditugu interesa daukaten erakundeak ere bai, eta horiek ere bai aztertuko ditugu. Eta berazaren helburua da esperimentazioarekin eta lankidetza eredu berriekin lanean jarraitzea, eta beste puntua behar da aipatzarren ere bai, ekosistema honetan asko konetatzen gara nazioarteko ikuspegiekin. Orduan, bertan ere bai, gure aldetik esfortzua jarri dugu nazioarteko beste laborategi, eragileekin harremanetan jartzeko eta ikuspegi aurreratuetatik ikasteko. Kontaktuan egon gara, adibidez, Londreseko Camp de Mudalarekin, Australiako gizarte berrikuntza laborategiekin, Kanadako Jane Engel adituarekin, eta beraz gure helburua da, ez du bakarrik gurean ikasketa sortzea, baizik eta nazioartekoarekin ere bai konektatzea. Hainbat erakunde beraz daute elkarlanean, ez da, hainbat galderei erantzuteko. Izan ere, Arantzazu Lab erronka sozialei aurre egiteko zubi bat da. Bai, erronka sozialei aurre egiteko zubia baino nik zehatzago esango nuke Arantzazu Labetik egin nahi dugun ekarpena dela demokraziaren berrikuntzan edo gobernantzaren eraldaketan gure ale hori jarri nahi dugula, eta gure helburua da hain zuzen ere lankidetzazko gobernantza hori sustatzea, hori edatzea, herritarrak ahalduntzeko, herri politiketan lankidetzazko gobernantza txertatzeko eta finean demokrazian sakontzeko. Ez da, orduan, guk zubiak eraiki nahi ditugu erakunde eta gizarte zibilaren artean, nahi dugu izan topaleku erantzun kolektibo horiek, beharrezkoak ikusten ditugun erantzun kolektibo horiek bilatzeko, zubiak eraiki nahi ditugu nazioartearekin baita ere, bai gure herria nazioarteko sareetan posizionatzeko eta haiengandik ikasteko ere bai. Hortaz, guk badaukagu zubigile rol hori, baina gehiago nolabait harreman ereduak erakunde eta gizarte zibilaren edo herritarren arteko harreman hori eraginkorrago egiteko
zubigile bezala, esango nukenik. Bai, eta gure praktika, ia da gure praktika ezaugarritzeko beti lau irizpide erabiltzen ditugula. Bat da, Naiarak aipatzen zuen topagune, zubigile, izaera hori. Beste bada, beti saiatzen garela berritzailea edo esperimentatzeko zerbait berria txertatzen, pentsatzeko modu berriak, egiteko modu berriak. Hirugarrena da, eta Naiarak ere bai aipatu du, nazioartearekin lotura. Beti ari gara nazioartean ze ikuspegi berri, ze talde berri sortzen nahi diren, beraiekin o beraien gandik ikasteko, gure erakarri, gurean egokitu, eta ere bai hemen egiten ari garen hori atzerrian edo nazioartean partekatzeko, eta azkenik guretik, gure kulturatik, euskal testuingurutik egiten dugula lan, eta hori guretzat ere bai oso garrantzitsua da, beti ere tokikotasun horretatik lan egitea. Hainbat gako aipatu dituzu ez, zubia, tokikotasuna, nazioartearen lotura, berrikuntza. Izan ere, Arantzazu, laben urteetan hautako tradizio humanista eta balioetatik eraiki da Arantzazu lab, ez? Arantzazun egindako horietatik, zeintzuk dira zehazki zuen balioak? Nik esango nuke alde batetik, gure praktika laborategi bezala gobernantzaren berrikuntzarako edo demokraziaren berrikuntzarako laborategi bezala gure jarduera ezaugarritzen duten printzipio batzuk ditugu, batzuk jonek aipatu ditu dagoeneko, adibidez eraldaketa, boterea berpentsatzea, lankidetzak sustatzea, ikuspegi sistemikoa, sormena bultzatzea, berrikuntza eta eraldaketa egiten dugun guzti horretan, euskaraz lan egitea eta gure tokiko balioak eta kultura aintzat hartzea. Horiek badira gure jarduera ezaugarritzen duten edo bereizten duten printzipio propioak batzuk esatearen. Eta gero badira beste printzipio bez gain oso gure egiten ditugun balio batzuk eta horiek zuk esan duzun bezala Arantzazutik datoztenak dira. Gu daukagu luxua gure laborategia, gure egoitza dago Arantzazun, ez? Aurkezpenik, Euskal Herrian aurkezpenik behar ez duen leku eder eta simboliko horretan, ez da? Hortaz, denok dakigu Arantzazuk bere ibilbidean izan duen izaera herrikoia, izan duen izaera berritzailea, nola uztartu dituen tradizioa eta berrikuntza, ze lotura izan duen herriarekin. Hortaz, guk gure apaltasunean balio horien gainean ere eraiki nahi dugu, edo eraikitzen saiatzen ari gara gure laborategia, eta egiten ditugu gure Arantzazutik historian proiektatu diren balio horiek, ez? Adibidez, herriarekiko, komunitatearekiko lotura hori, pertsona erdigunean jartzea, tradizioa eta vanguardia uztartzea, dibertsitatearen topagunea izatea, ze Arantzazun ondo dakigun bezala, Arantzazu beti izan da topagune, ezberdinen topagune, eta guk pixkat esentzia edo arrasto horri baita ere jarraitu nahi diogu, ez? Eta aipatzen ari garen bezala baita ere guretik egitea, ez? Eta euskarari eta euskal kulturari eta gure balioi garrantzia ematea. Hortaz, esango nuke bi kombinazio hori dela, ez? Gehiago gure praktika laborategi bezala ardazten duten printzipioak, eta gero, apaltasuna sartzen ditugun balio sendo horiek Arantzazutik datozenak. Azken batean, Arantzazu lab, gobernantzan erreferentzia zentroa bada, ez da? Baina zer esan nahi du zehazki gobernantzan erreferentzia zentroa izateak? Referentzia zentro izaera hori datorkigu, hain zuzen ere, Gipuzkoako Foru Aldundiko etorkizuna eraikiz estrategiaren markoan referentzia zentro garelako edo horrela izendatu gintuztelako lankidetzazko gobernantzaren esparruan. Agian argitzeko referentzia zentro kontzeptu hori da, Gipuzkoan lurraldean estrategikoak diren eremuetan erantzun kolektiboak bilatzeko sortu dituzten zentro espezializatuak dira. Adibidez, gizartearen zahartzaroari aurre egiteko, euskararen biziberritzerako, edo mugikortasun jasangarrirako, edo klimaldaketari gizarteko eragile eta herritarren bitartez erantzun kolektiboak emateko bilatzen diren zentroak dira. Hortaz, zer esan nahi du referentzia zentro izateak? Alde batetik kokatzen gaitu estrategia horretan, eta horrek zilegitasuna ematen digu, erakundeen babes horretatik. Bestalde, referentzia zentro izateak esan nahi du, eta gure misioarekin lotzen dut hori, guk badaukagula motivazio bat edo nahi bat, Arantzazula bihurtzeko gure esparruan, demokraziaren berrikuntzan, gobernantzaren berrikuntzan, ezagutza garatzeko gure herriko gune garrantzitsu bat.
Eta bertan garatuko dugun ezagutza nahi dugu erakunde publikoen gizarte eragileen eta herritarren zerbitzura edo eskura jarri, ez? Eta horrek egiten gune hori izan nahi dugu, ez da? Eta nahi dugu, topagune izaeratik berdin, nahi dugu elkarrizketa gune, ez dakite referentziazko, baina elkarrizketa gune bihurtu, zeinak joera hauen inguruan, hurbilpen berrien inguruan, demokrazian sakontzeko tresna, mekanismo, metodo berrien inguruan jakin, ezagutu, esperimentatu nahi duen orok gurean izan dezan bere lekua edo nora joan, ez? Hortaz, hori da, ez? Esan nahi duguna. Topagunea, elkarrizketa gunea, lehen aipatu duzu, ez da, hainbat eragilek elkarlanean egindako, egiten dute elkarlana, erakunde eta gizarteen arteko harremanak birpentsatzeko, izan ere, Arantxa Zulaben gobernantza kolaboratiboaren ereduan oinarritzen da, hainbat pertsona, eragile, entitateen arteko lankidetzaren fruitua da, laborategia orduan, ez da? Horrela da, bai. Arantxa Zulab sortzen da hausnarketa sakon baten ostean, eta gure herriko hainbat erakunde, bai erakunde publiko, unibertsitate, ezagutza eragile, enpresa pribatu, baita eragile sozialek ere parte hartu zuten, hausnarketa horretan, 2 urteko lana izan zen, eta horren ostean Arantxa Zulab gizarte berrikuntza eta demokraziaren berrikuntza laborategia sortzen da. Eta beti ere Arantxa Zulab eta Naiarak aipatu du, topagune izaera hori sortu nahian askotariko ezagutzak, ikuspegiak, sentsibilitate politikoak batzeko, eta bertan esperimentazio askerako gune izan zedin, eta gure inguruan ditugun erronkei buruz elkarri entzuteko, deliberatzeko, elkarrekin ekintzak sustatzeko helburu horriken sortu zen. Eta beti ere hori da gure helburua, ohiko topaketak eta lanketak sustatzea eta lantzea, eta gure egitekoan 2 batzorde nagusi ditugu, bat da zuzendaritza batzordea eta bestea aholku batzordea. Eta bertan daude gure lurraldeko eragile gakoak, 13 eragile, zehazki. Zuzendaritza batzordean parte hartzen dute Gipuzkoako Foru Aldundiak, Eusko Jaurlaritzak, Oñatiko Udalak, Mondragon, Korporazioak, Kutxa Fundazioak eta Frantziskotarren Probintziak. Eta aholku batzordean parte hartzen dute tokiko Euskadiko 3 unibertsitate nagusiak, EHU, Deusto, Mondragon, eta beste ezagutza eragileak, izan Eusko Ikaskuntza, Agerraldakaria Center, Telesforo Monzone Lab eta Arantzazuko adiskideak, eta guri horrek ematen digu nolabait babesa eragile guzti hauekin elkarlana egiteko, elkarrekin proiektua dauzkagu guztiekin, eta beti ere horrek ematen digu legitimidadea, demokraziaren berrikuntzan ikertzeko, experimentatzeko, eta gure egitekoan sakontzen jarraitzeko. Beraz, esan dezakegu, elkarlana duzuela erdigunean, ez da? Eraketa eta balioak aipatu dituzue, baina zein da zehazki zuen misioa? Gure misioa, Naiarak aipatu du, misioa zein den, eta da demokraziaren berrikuntzan sakontzea, ez da? Orduan, berpentsatu nahi ditugu herritar eta erakunde publikoen arteko lankidetza ereduak, lankidetza asko gobernantzan sakondu nahi dugu, eta horren azken helburua da herritarron ezagutza eta esperientzia politika publikoetan eta erabaki publikoetan txertatzea, eta beti ere demokrazian sakontzeko. Eta berraro laguntzen du gure egitekoa saltzeko zein ekintza hildo ditugun abian. 4 ekintza hildo aktibatu ditugu, eta lehenengoa da topagune izaera horrekin lotuta, gu deitzen diegu berrikuntza ekosistemak, behar bada hitz konplexua da, berrikuntza ekosistemak, eta horrek finean esan duena da lankidetza sareak diseinatzen dugula, abian jartzen ditugula, sustatzen ditugula, eta hori da gure lehen lan hildoa, berrikuntza ekosistemak edo topagune horiek dinamizatzea, erraztea.
Bigarren hildo batean demokrazia deliberatiboa praktikan jartzen dugu, eta honetan zehazki ari gara herritarren batzarrak delako ikuspegiarekin esperimentatzen edo hori gurera ekarri nahian. Eta finean honen helburua da, edo egiteko modu honen helburua da, herritarren ahotsak erabaki publikoetan modu eraginkorrean txertatzea. Hirugarren hildoa da, tokiko hainbat erakundeekin ari gara, bai Agenda 2030 eta ODS-en tokikotzean, eta beraz horretan askotariko ikuspegi berritzaileak lantzen eta gurera ekartzen saiatzen ari gara. Eta laugarren lan hildoa, indarra jartzen dugu, guztian egiten dugun horretan guztian ezagutza jasotzen, hori divulgatzeko eta guztion eskura, herritar guztion eskura hori jartzeko. Eta ja, behitugula beste bi hildo, abian jartzen ari garena, baina hori behar bada horrengorako. Horiek dia, pixkat, oindik ere abia puntuan, edo astapenetan dauden beste bi hildoak. Beraz, momentuz, lau ekintza hildo martzan dagoeneko, eta lehen aipatu dugu hasieran, ezta? Demokraziari buruzko ikerketan lanean jarraitzen duzuela, baina galetu nahiko nizueke zeintzuk diren momentu honetan eskuartean edo dituzuen proiektuak. Bai, beti laguntzen du, pixkat hori lurreratzen demokrazian berrikuntza zer den horretan, egitasmo konkretuek laguntzen dute. Bi aipatzearren, bada aurretik gure artean komentatu gunko sorkuntzako sistema hori, bertan lehen aipatu bezala 14 erakunde, 20 eragile eta 5 lantaldetan ari gara lanean, eta bertan ari gara hainbat galderei buruz elkarrekin lankidetzan ekintza garatzen. Eta horra ari gara, izan lankidetza eredu berriak nora irudikatzen ditugun horretan ari gara, ez? Eta zein dira horretarako harritugun gaitasunak, rolak, ezagutzak, finantzazio ereduak, eta horri buruz ikertzen eta ekintza egiten ari gara. Bigarren lan hildoari lotuta, demokrazia deliberatiboa eta herritarren batzarrak, horretan gurean bi herritar batzar sustatu ditugu, Gipuzkoako herritarren batzarra eta Tolosako herritarren batzarra, eta egiteko modu honek oinarrian daukana dia 4 gako. Lehenengoa da, erakunde publiko batek erronka bat, edo dilema bat, erronka konplexu bat jartzen du mahai gainean. Bigarrena da, hausaz edo modu aleatorioan herritar talde bat aukeratzen dela, beti ere tokiko aniztasuna ordezkatuko duena, edo deskribatuko duena. Eta hori da, adinaren arabera, genero identitate, bizitokia, ezagutza o hezkuntza maila, eta hori oinarri hartuta talde anitza sortzen da, eta talde honek, eta hau da, 3. ezaugarria, formakuntza, informazioa jasotzen du gaiari buruz, deliberatzeko astia dauka, eta gomendio konkretuak egiten ditu, idazten ditu, erakunde publikoak proposatutako galdera horri erantzuteko. Eta azkeneko 4. gakoa da, erakunde publikoak ardura hartzen duela gomendioi erantzuteko banan-banan zeintzuk implementatuko dituen eta nola, eta ez balima ditu implementatuko zergatik. Horiek bi adibide. Eta adibide gehiago ematearren, da zuk aurreratu duzun bezala, gurean ikerketa ere egiten dugu, unibertsitateen bitartez, eta badauka bereizgarri bat ikerketa horrek, ikerketa kolaboratiboa izan dadin eskatzen diegu. Alegia, 3 unibertsitateek elkarrekin ikerketa egin dezaten eskatzen diegu. Orduan momentu honetan bi ikerketa hildo nagusi ditugu abian, bat demokraziari buruzko ikerketa hori, iaz egin genuen ikerketaren jarraipena, ulertzeko ze kontzepzio dauden gurean, demokraziari buruz. Baita ere lankidetazko gobernantza lan hildoa edo eremuari lotutako ikerketa hildoa abian da, eta elkarrizketa gune hori nahi dugu kontsolidatu, ez? Gaia honen inguruan, mundu mailako adituak, akademikoak, baina baita ere berrikuntza profesionalak, ez? Gurera etortzeko eta ezagutza hori elkarrekin sortzeko. Beraz, hori ikerketak, hausnarketak, badu bere pixua gurean baita ere, eta gero pixkat praktika esperimentaziokoetara joan da, erakunde publiko ezberdinekin lan egiten dugu, maila ezberdinetan, udalekin, aldundiekin edo Eusko Jaurlaritzarekin, eta jonek lehen aurreratu bezala, gure asmoa da, gure nahia beti izaten da hurbilpen berriak, orain arte hemen inoiz egin ez direnak, horiek gure erakundei proposatzea, beti ere lagungarriak izango direlakoan, beraiek gizartearekin duten harreman eredua hobetzeko, edo beraien eraginkortasuna areagotzeko,
edo erronka konplexuei beste modu batean aterabidea emateko. Hortaz, hor hurbilpen berriak ekartzen ditugu, izan herri politiken ebaluaziorako, edo baita ere misioen ikuspegiak, egiteko modu berriak erakunde publikoek bere egiteko, ez? Eta orduan hor bai egiten dugu zubi lan hori, proposatuz metodo berriak erakunde publikoei. Eta amaitzeko beste ekintza zehatz bat izan daiteke, nazioartean egiten dugun lana, ez? Gure moduko zentroak, laborategiak sortzen ari dira, ez? Azkenean, gure antzeko erronkak dituzte leku guztietan, ez? Hortaz, hor, badira hainbat sare, badira hainbat foro, zeinetan, gure erronkak aztertzen, sakontzen, experimentatzen dituzten, eta orduan, guri garrantzitsu iruditzen zaigu ezagutza horrekin konektatzea ere, ez? Eta ikuspegi horiek gurera ekartzea, baita ere guk guretik ekarpena egitea nazioarteko sare horietan, hortaz, hor badaukagu baita ere, normalean, asko kostatzen den lan bat, ez? Azkenan, harremanen eraikuntza foro horietan presente egotea, ez? Epe motzean, emaitzak ikusarazten ez dituen lana da, baina egon behar gara hor, herri bezala. Eskerrik asko, Naiara Goia eta Jone Ardaiz, gaur gurean iztagatik, eta Arantza Zulaben nondi norako guztiak azaltzeagatik, eta hurrengo arte. Eskertzai. Eskerrik asko. Eta orain tarte bat, eta jarraian itzuliko gara Sosaldiarekin, gaurkoan gurekin izango ditugu Alaitz Argandoña eta Ibon Minika, orain arte. Galduta da sudana Roskierak Lazata sudana
batak pasata iritsi da sozialdiari ekiteko unea, eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu Alaitz Argandoña eta Ibon Minika, kaixo bioi, taunketorri. Eguerdion. Adankarri. Beno, badator korrika. Irunetik Baionara aurten, Arro herri lelopean, gaur egin dute gainera aurkezpena, eta kontutxu batzuk azaldu dituzte, horren berri eman dute, leloa, nondik norakoa izango den korrika, 23. korrika hori. Udanear Beho lankidea aurkezpenean izan da, Donostian egindako aurkezpenean, ikusiko dugu eta orain jarraituko dugu. Korrika badator 2024an 23. edizioa izango da eta Arro herri lelopean euskararen olatua berriro ere indartuko da. Gipuzkoako Irun herrian ekingo diote martxoaren 14an eta Euskal Herri zabalean 10 egunez arituko da. Baionan Lapurdiko hirian amaituko baita martxoaren 24an. Bestalde aipatu behar dugu aurtengo gomenduak azterketak euskaraz kolektiboa izango dela. Aipatu dudanik, ez da, justu oraintxe bertan, bazterketak euskara omenduko dutela aurtengo korrikan, Arro herri lelopean, ikaragarria korrikak egiten duena, ez da? Bai, gainean nik uste dut ezinbestekoa dela, berak egiten duen lana, nik uste dut oso erakargarria dela, jende asko parte hartzen duela, gainera inguruan, lantzen diren ekimenak ere oso garrantzitsuak dira, batez ere hori auzoetan egiten direnak, ikastetxetan, nik uste dut korrika baino gehiago dela, eta nik uste dut oso garrantzitsua dela, gainera ikusita zenolako garaiak bizitzen ari garen, Bai, gainera zesan guratxu, Irunen hasi eta Baionan bukatu, badirudi oso gertu daudena, baina Euskal Herri osoa zerkatuko duen ibilbide bat da, Eta herri bat adierazten du, euskaraz bizi duen herri bat azaltzen du, eta egiten gaituen zerbait da. Orduan korrika 2 urtero behineko dinamika hori hainbeste urte eta hainbeste egoera pasau eta gero hainbesteko erreakzio sozialako gaitasuna edukitzea, oraindik orain, igual, deskubritu gabeko sekretu handi bat da, eta jarrai dezala, mesedez. Euskal Kontziluko manifestazioan ikusi genuen, nola askotariko jendeak bat egin zuela euskaren aldeko aldarriekin, eta korrikan gainera hori gertatzen da, gizarte osoak bat egiten duela, eta beste kontu batzuetan batera arrotza egiten zaizkigun jende horiek batera ikustea, baina korrikan badira eta gogoa eta ilusioa gainera beti nagusitzen da. Gainera nik uste dut korrikan parte hartzean mezu oso positiboa dela, eta ez manifestazioan bezala, zenik batzutan pentsatzen duana da, bai, erantzutean oso onak garela, batez ere manifestazioan ikusten zala zenbat jende eta zenbat perfil ezberdinak egon ginen, baina hori, eraso baten aurrean oso trebeta handia daukagula erantzuteko, baina gero gure egunerokotasunen ez da ikusten hainbeste, indar hori edo borondate hori. Eta nik uste dut korrikaren inguruan bai sortzen dala ilusioa edo, azteko gure artean hitz egiten, eta pizten dala ilusio puntu bat, igual manifestazioan izan zala, zerrea edo amorrua erakustearen modu bat, baina korrika daukan ez dakit hori azpian dagoena da hori ilusioa eta... Alduntze prozesu sozial bat da, korrika bere baitan barnebiltzen duena. Eta agian igualez, orain Alaitzek aipatzen duen hildotik, erreakzio erantzun baino haratagoko, Euskaldunok baiteren ikuste dut gogoetatu beharko genukena, tala, gure alduntze prozesuetarako ze mekanismo ditugun, Korrika ezinbesteko bat da, oso garrantzitsua dan bat, oso errotua dagoen bat, baina agian gehiago eta modu diversifikatu batean beharko genituzke, Ze egia dalako, gaur egun euskararen elementua erdigunean dago, batez ere, oldarraldi orokor baten testuinguruan kokatu duelako norbaitek edo bultzada bat badagoelako horren kontura, eta guk, gure buruak, ahalduntzeko beharra daukagu. Eskubidea, baina batez ere beharra une honetan. Eta korrikak lortzen duen oiteko, ez dakit, jendearen oiteko motivazio horri, baino gehiagoko bide bat garatu beharko genuke urtean zehar. Bitartean balia ditzagun ditugunak, baina gehiago sor ditzagun, bai. Eta azterketak euskaraz omenduko du aurtengo edizioan korrikak, eta hortik larun batean zehazkak mobilizatzera deitu du, mobilizazio nazionalera deitu du Beskoitzen, eta gaiari heltzeko pantailaren beste aldean dugu Peio Jorajuria, zehazkako lehendakaria. Kaixo, Peio? Egunon.
Beno, larun batean manifestaziora deitu duzuen, manifestazio nazionalera, ez da, zergatik? Bai, Beskoizen sortu ginen ikastola bat dola 10 urte, udaletxeko lurretan, udaletxeko baimenarekin, eta ikastola hori garatu zaritu da, eta azken 2 urteetan udaletxeak garapen hori oztopatu du. Hainbat neurri hartu ditu oztopatzeko hori, jantegi publikoan aurrak ukatuz eta bereziki gure baldintzak okertuz. Adostasun bat atzeman ginen dola urte bat udaletxe horrekin, gu honek eraikiko ginela ikastola beti bat, baina berrikitan eraikitza baimena hori ukatu digu. Ukatu digu erranez ez genuela udaletxearen baimena ikastola baten eraikitzeko. Saiatzen gira elkarrizketa berritza biatzen, baina zinezkoa da, eta horregatik manifestaldi bat deitu dugu karrikatik errateko. Ikastola hori nahi dugula, ikastola hori geratzen utzi behar duela udaletxeak, eta Euskararen defentsarako hori izan ingiela beti. Defentsarako beraz larun batean manifestazioa eta Euskal Herriko euskaltzale guztiei dei egin diezue bertan parte hartzeko, herriko etxeak hartzen duen jarrera Euskararen kontrakoa dela salatzeko. Bai, dudarik gabe, arazoa ez da eskola bat sortzea, arazoa ez da aurrak Beskoizen bertan eskolatuak izatea, arazoa da ikastola bat dela. Eta ikastolarik ez dut nahi partez bai, ikastola txipi bat, mugatu bat, Euskararen erabilela mugatu bat sortuko duena, baina herritarrak nahi duten Euskara politika, herritarrak nahi duten ikastola hori ukatzen digute. Beraz, larun batean manifestazioa, goizeko 11etan okertzen ez baldin banaiz, lehen aipatu dut ez da, Euskal Herriko euskaltzale guztiei dei egin diezuela bertan parte hartzeko, zer aurre ikusten duzue? Hori ikusiko dugu, goizeko 11etan da, itzordua, Beskoizeko historian lehen manifa izanen da, beraz ez dakigu nola iragenen den, baditugu hango guraso guztiak aste osoan eta itubinak hori antolatzen, eta biziki ongi pasako da, albezain koloretsu nahi dugu manifa hori, albezain jendetsu horregatik, euskaltzale guztiak ditugu hortarat, agian erakutsiko dugu herri batek euskara nahi duela, eta horrek baimenduko dugu elkarrezketa berritza bilatzen eta konponbideak atxe baten ikastola horrendako. Eskerrik asko Peio Jora-Juria, zeseko lehendakaria gurekin izteagatik eta hurrengo arte. Ni esker handi bat. Bueno, Jora-Juria entzun dugu ez da, nola hartu eman horiek edo elkarrizketa horiek guztiz blokeatzen dituen herriko etxeak ez da, eta gainera hartzen duen jarrera Euskaren kontrakoa dela erabat. Bai, niri harritzen hauena da, nola, pausoak ematen ari direla beste tokietan, adiz, Europa mailan edo estatu mailan, Euskararen erabilera bultzatzeko edo behintzat onartua izateko, eta nola hemen, bai, gero eta muga gehiago ipintzen ari direla ez erabiltzeko edo normaltasunean ez egoteko gure bizitzan, ez? Eta nik horrek behintzat harritzen nauen gauza bat ala. Bai, handera, justo lehen korrikari buruz egon garen hitz egiten, agertzen ziren, gogoetak edo maila batean, berdinera, jo dezakegu, eta bada, ahalduntze prozesu bat emoten danean, kasu honetan ikastelo baten sorrera eta eratze eta edapenaren bitartez, nolait ere, ze oztopo eta eraso, jaso daitezkeen aurreko dikotomia bat daukagu, Euskal Herrian, gure herrian, eta gogoratu behar dugu, Peiok aipatu delako, orain dela 10 urte sortu zutako ikastola da, irudiak ikusi ditugu, zelako eraikinak ziren, oraindik orain umeak baitere, eratze horretan baitere, zelako bilakaera eta bizipenak edo bizi dituzten, berien hezkuntza arautua euskara ardatz duen sistema baten logikan baitere egin ahal izateko, eta gurasoak baitere hori bultzatu ahal izateko, eta hezkuntza komunitate guztiaren partaidetza ahalbidetzeko, eta lau umeetatik hasi izan, lau umerekin hasi izan ikastola bat, 50 bat gereko garapen eukin duela azkeneko 10 urtean, eta beraz, aurrikusi genezake baitere, garapen hortan agian, kuantitatiboki eta seguramente kualitatiboki edatzeko eta garatzeko gaitasun gehiago ukin dezake moten ari den impulso komunitarien ondorioz. Eta horren aurrean, administrazioaren partetik eta instituzioen partetik noraiteko oztopo muga eta esarpenak edo erasoak baino ez ditula pairatzen, Niri horrek maila batean eramaten dauena da gogoetatzera batez ere
Bueno, Ipar Euskal Herriak azkeneko urtetan bereziki Euskararen aferarekin eman dituzten borroka ezberdinak, eta azterketa Euskara zena baita horren lekuko ere bada, basoa baitere ez, horren arira baitere ikaslak egin izan dituzten borrokaldiak, gurasoak bereiek hartu izan dut izan horreteko jarrerak eta okupazioak eta horrelako ekinbideak egitera behartuak ikusi dutela berein burua, azkenean eskubide bat izan beharko litzatekeena alegia. Zure hizkuntzan, zure herrian hezitu eta garatzeko eskubidea, gure herrian bermatua ez dagoen realidade bat da, eta gainera erasotua dana ez. Orduen, nire ustez baitere, ikastolen noiteko mugimenduak eukin dezaketen ausportatik aratago doan zerbait dela. Eta Ipar Euskal Herria subjektu bezala hartuta, badauka nik uste dut gogoeta estrategikoerako beharra ez. Eta normala iruditzen zait baitere, aipatzea ez, deialdi hori baitere zabaltzea euskaltzale guzti eta Euskal Herri osoren begiradari baitere erreparatzea ez. Besteak beste, Ipar Euskal Herrian dagoen noiteko euskaltzale mugimendua potentea eta esanguratsua badan ere, beste gainontzekoen beharra eta indarra ere beharra dutelako ez. Eta iruditzen zait ikuspegi horretatik, garrantzitsua dela horrelako deiak baitere jasotze eta dagokien horretan kokatzea ez. Eta 60.000 lagun horiek egon zirenak Bilboko kaletan hori ere buruan izatea ez. Nik uste hori baitere garrantzitsua dela. Ziaz gainera larun batean bi manifestazio nagusi baitugu, bat goiz eta bestea arratzaldez, gero erreparatuko diogu EH Bilduren manifestazioari, berrizko hitzetik Parisera joko dugu orain, izan ere, immigrazio legea onartu zuen atzokoan Frantziako senatuak, eta etorkinei eskubide gutxiago ematea adostu du ganbarak. Bai, hori bai da kezkatzekoa, jendea hiltzen ari da gure artean, eta gero eta murrizketa gehiago jartzen dizkiegu bere egunerokotasuna murrizteko eta kaleratzeko, azkenean erresten ari direna da kaleratzeko hori, ez dakit nola esan, araua edo esera, alik eta errezen jartzeko jendea botatzea beraien herritik. Eta kontrakoa, laguntza eman beharrean edo gauzak errestu beharrean, gero eta zaiagoa ipintzen dute. Niri harritu nahuena da, hori 6 hilabetetik post urtera egonaldia luzatu dutela, eskubideak eukitzeko edo laguntzak eukitzeko, nik uste dut hori dela, ez dakiten, kezkagarriena, ez? Azken finean, erroldatuta ez baldin bazauz, hainbat irizpide batzuk betetzen ez baldin badituzu, zauz guzti salduta, baina ez bakarrik Frantzian, baizik eta hementxe bertan, bebai, erroldatuta ez baldin bazauz, ez daukazua eskubidea, zure eskubideak bermatzeko, kontrasan bat ematen du, baina ez dala. Orduan, egon dira, nire ustez, ez dagoela borondate politikorik, egon direla aukerak hori lortzeko, pandemia garaian, jende asko, etorkin asko egon ziren polikiroldegitan eta olako lekuetan, eta hor egonaldi bat egon zala, eta ez dakit nola itxartuta dagoela, ez dakit nola esan, hori konfirmatuta dagoela, hor egon zirela, ordan egonaldi hori zergatik ez dela gehitu. Gero hori, kapasak izateko edo eskubideak eukitzeko laguntzak edo etxe bizitza edo osasungintza arloan eskubideak bermatzeko. Nik uste dut oso kezkagarria dela eta bai, dauz eskubideak ukitzen orduan, igual besteok zehozer esateko daukagu, naiz eta hori Parisean gertatu, ez? Dinoz, azken finean ukatzen ari dira eskubideak eta nik uste dut horren kontraz borrokatu egin beharko dugula. Bai, justo lehengoko gaiei lotua ez, Irun Baiona lotuko ditu korrikak, Beskoitzerako deialdia egin du herri bati, euskaltzale herri bati, eta gogoratu behar dugu zetestu inguretan daukagun, orain gutxira arte, Bidasoako muga itxia egondan testu inguru baten daukagu, hori da esatu frantziarraren hoiteko askatasunaren logikan kokatzen duen elementu nagusintariko bat, eta orain gutxira arte itxita egon da, eta orain ere baitere mugapekin, eta maila batean horrek adierazten duena da, migrazio politikekiko edo migrariekiko baitere simotako uskurtze eta jarrera daukalan, gaur egun errokoak diren hoiteko gatazkak eta egoeretatik aratago, berein herrialetik alde egitera behartuak edo dauzketen pertsonekiko barrera politikak eduki beharrean kontrako norabidean jartzen gaituen hoiteko politika erabat batzerakoiak eta baztertzaileak eta eskubideen urraketak pairatzen dituztenen aurrean aurkitzen garela,
Niretzako oso esanguratsua diren elementu batzuk emon dira justo senatuko eztabaida horretan, ez? Adostu dutelako eta ofizialki horrela jasoa dagoelako migrariei, hau da pertsona migrariei, eskubide gutxiago emongo dizkiegula. Alegia, bigarren mailako pertsona izendatuko ditugu legalki. Ja ez bakarria gure politiken ondorioz, gure jarreren ondorioz, bizik eta legalki baitere pertsonen eskubideak plano ezberdinetan jartzeko arau bat, esarri izan dalako. Bigarren elementu nahiko esanguratsu iten zaidana da, inkluso eztabaidarako proposamen txostena egin eta gero, are eta oraindik atzerakoiagoa bihurtu dan emaitza bat emonda eztabaidaren bitartez. 210 bat senatarik aldeko adierazi dotzi, hau da, gehiengo baino gehiago, baina estatu frantziarraren noraiteko ez, ordezkari politikoaren zati handi batek. Hau ez da bakarrik ondorioz eskumako edo eskuma muturreko noraiteko ez, jokabide baten logika. Oso soziologikoki oso zabaldua dagoen eta haien ordezkari politikoen bitartez aprobatu izan dan elementu bat da, ez? Horrek, nahi batean, adierazten du zemotako pentsamendu eta egoera soziologikoa dauden gure testuinguruan, ez? Estatu frantziarra da Estatu Espainiarrean Europaren testuingurua, elementu ezberdin batzuk daitezke, baina ñabardurak aratago, elementu komun asko kokatzen direlako, ez? Eta gero azkeneko elementua, alaitze justu aipatu duena, ez? Osasun arloan eragingo du, laguntza sozialei begira eragingo du, papera eta administrazioi begira eragingo du, horren ondorioz baitere etxebizitza eskuratzeri begira eragingo du, orduen, zertara kondenatzen eriotzu horrelako pertsonei? Eriotz batera, eriotz zibil batera, ez? Kondenatzen eriotzu horrelako araudi baten bitartez. Eta lege bihurtzen duzunez, badirudi, beraz, zilegia dela. Eta hemen dago dikotomia, ez? Gaur eguneko demokrazia liberalen baitan kokatzen dana, ez? Eta dela, araua dana, beraz, legea bihurtu duguna, horrek ez du esan nahi, betan justua denik, zilegia denik, eta norbait ere, demokratikoa denik. Eta dikotomia horiek etengabe reproduzitzen ari da, gero Estatu Espainiarrean sartzen garenean, are gehiago azaltzen zaizkigunak, ez? Eta benetan orduan ikusi beharko nuena, orduan gaur egun gure burueri gozten dizkiogun sistema demokratikoak benetan ze demokrazia maila eta garapen maila daukaten. Hauek horrelako politikak adierazten dutena da, demokraziaren kontrako norabidean kokatzen dituzten ordezkari politiko dituela Estatu Frantziarrak. Eta hori oso preocupantea da. Eta gainera nik uste dut, horrela eginda, ez dituzte espero ondorioak egongo direnik, ez? Legalki, ez? Dauz babestuta. Eta are gehiago esango nukenik. Nik uste dut Europa maila eskertuko dute, ze beraien beldurrak horrekin zapaltzen dira. Zen nahi dut, hor beti esaten dugu, muga bat dagoela, eta normalean, Afrikatik etortzen direna, pasatzen dira Estatu Espainoletatik, Euskal Herritik, eta Frantziatik, eta hortik joaten dira, eta Europan zehar, lan egiten dute, eta saiatzen dira bere bizitza aurrera eramatea. Olako muga bat jartzen baldin bada, jende guztia pozik dagoela, ez da lehenengo aldian, bebai Euskarari buruz hitz egin dugunean, bebai nik irakurrita daukat lasaitzeko, jendea lasai egoteko irizpide batzu jarri dituztela, hori galego, katalana eta euskera jartzean. Hau da gauza, hau da, beste estatuak lasai egoteko, olako neurria jartzen ditugu gure estatuan, eta orduan, hor gelditzen da. Eta hori ezinezkoa da, horregatik nik esaten dudana da, gizartearen erantzuna ezinbestekoa dela, instituziek ez dute zer egingo. Ikusten ari gara Palestinan eta hainbat lekuetan, non eskubideak urratzen ari direla, eta inork ez dago, edo ez da usartzen, esateko, hau, ez dala zinegizkoa, edo bai, igual, edo ez dala etikoa, zuek egin duzue legalki ondo dagoela, baina ez dala etikoa. Eta hori bebai, beldurgarria da. Pariso kontuak albo batera utziko ditugu, aipatzearren, dula 3 minutu edo 4 minutu ez dela esosterekorik egon, eta Sánchez izanatu dutela presidente, baina horretan ja sakondu baino lehen, Euskal Y-koaren Bilboko sarrera egiteko obrak Jaurlaritzaren esku utzi ditu Madrilek, eta 226,5 milioi euroko aurrekontua dute obra horiek, dirudi, ez dakit, urteak eta urteak daramatzate Y-ko horrekin, aurrera jarraitzen du, gero eta diru publiko gehiago. Bai, ni batez ere komentatzea hori abandoko obrak direla eta
aukera ezinbestekoa dekogula lotzeko Ibaiondo eta Abandoko auzoak, eta hor benetan sortzeko edo amaitzeko muga horrekin, ez? Azkenean ematen du Bilbo dagoela zatituta eta hainbat geto ditugula, eta nik uste dut obrak benetan egiten baldin badira egin behar diren moduan, hor sortuko dela elkarbizitza bat auzo ezberdinen artean. Eta hortik aurrera, zenolako etxe bizitza sortuko duten hor obrak direla eta, ze suposatzen da, dinot, sartuko dela lurrazpian, eta orduan goiko partean geldituko dela hainbat eta hainbat metro karratuak, eraikitzeko etxe bizitza alde batetik, baina ber zenolako etxe bizitza sortuko duten, ze espero dugu ez izatea berriro pelotazo bat, eta nori zuzenduta egongo diren, eta beste aldetik zerbitzuak eta infrastruktura batzuk sortzeko, baina ez jende berria sartzeko edo erabiltzeko, baizik eta ondoan dauzen auzoak erabili ahal izateko. Azken finean, San Francisco, Bilbi, Zabala eta holako auzoak ez dituzte benetaz zerbitzu propioak eta infrastruktura propioak, adibidez parkeak edo kirola egiteko aizaldia gozatzeko, eta nik uste dut badala momentua aprobetxatzea olako obrak betetzeko haiek behar dituzten gauzak edo tresnak. Eta bebai, emateko zerbitzu publikoa, garraio bide publikoak, bai busak, bai trenak. Nik uste dut aukera ezinbestekoa dela eta ezin dugula galdu eta berriro egin pelotazoa edo egitea hor, hori, aberatzentzako leku bat, eta nik uste dute susmo hori dagoela, edo bintzat arrisku hori mai gainean dagoela, eta egon behar garela adi. Eta hori ez gertatzeko nik uste dut jendearen parte hartzea ezinbestekoa dela. Nik uste dute auzokideek asko daukatela esateko, eta zenolako obrak egongo diren. Ze dirua eta obrak batzutan aldarrikatzen dute gauza ona egitekoak direla, baina gero emaitza ikusi beharko genukela. Zoritzarrez elkarlotuak dauden gauza pilo bat gertatzen direla, herri honetan, eta ez da kasualidadea, justo goin gainera investiduraren kontua gaz egon direzen negoziaketak, gai batzuek igual hartu dute garrantzia, baina beste batzuek baitere negoziatu dira. Katalanek adibidez, sistema ferroviario edo trenaren inguruko sistemaren inguruko negoziazioa egin izan dute. Eta hori baitere, jarri dute baitere, erdigunean. EAJ-PNV-ek aspaldi egin izan duen bezala adibidez HT-ren arira ez. Eta maila batean, testu inguru berdien kokatzen direzen elementuak izanak ez da kasualidadea, horrelako gauzak emotea. Horrelako pausuak emoten dira, maila batean baitere negoziazio baten testu inguruan emoten direnean. HT-ri begira gainera badago, ez dakitzen esan, badago egoera oso kinka batean kokatzen du baitere EAJ-ak bere burua. Akitaniatik aipatu izan diotena da, atzeratu izango dela baitere beren garapena, Burgoseko elementon baitere merkantziaren kontua horregon izan da. Hor, badaude eztabaida asko, partzialki ulertzen dituguna, baina ez diotenak baitere benetako eztabaida politiko-sozialari erantzuten, eta da, benetan, HTA beraren baiteko garapena edo horren inguruko indar inbertsioa nori bakarrik interesatzen zaion. Eta argi dagoena da horren emaitza da EAJ-ari. Eta EAJ-ak ez dio esplikatu herri honi, beste gainontzeko guztiontzako zemesede ekarriko digun. Daude, diru inbertsioak egiten urterik urte, atzeratu dute gero eta gehiago bere emaitza, eta horren atzean dagoen nobeiteko despilfarro guztiari buruz, ez dugu inork kontuak hartzen. Eta benetan hemen argi dagoena da, eta transizio ekologiko baten testu inguruan, lehen barbein dugun moduan, garraioena, trena izan daiteke bortarako bide oso garrantzitsu bat, baina benetan jarri beharko duguna norentzako, zertarako, nola, eta horren inguruko galderak. Eta HT-ek ez dio erantzuten galdera horiei ez da gitxi hori. Aipatu dugu lehen, ez da? Azkenean Sánchez izendatu dutela presidente bezala, ez dela, beraz. Ez ustekorik egon, 179 boto lortu ditu, 7 alderdik babesa eman diote Sánchezi, investidura saioak atzo eta gaur izan dira, eta gaurkoan lehenengo EH Bilduk eta ondoren EAJak hitz egin dute, besteak beste, Aizpuruak adibidez, gogoan izan ditu Santi eta Josu, eta nazio autodeterminazio,
eskumenak eta aipatu dituzte biek, izan EAJak eta EH Bilduk, eta gaitu nahiko nizueke EH Bildu eta EAJren inguruko hitzaldien inguruko balorazioa. A ber, nik beti komentatzen dut gauza bera. Dinot, investidura dela eta benetan adierazten duen borondatea edo da negoziaketa. Osa, batzutan nire ustez, dauzela negoziaketa batean eta hor gauzak lantzea oso zaila dela. Ze dino, zuk zerbait lortzeko emango diozu beste gauza bat, baina hor ez da mailan jartzen ea borondatea dagoen, ea gero ibilbe bat egongo dela, ea zer aldatuko dela, eta bakarrik igual titularrean gelditzen dela. Nik espero dut negoziaketa bat egon izana, eta normala den moduan ez izatea publikoa, baina zer eukitzea erdi lotuta, edo behintzat bidean. Ze bestela geldituko da, betiko moduan, hitz politak edo potoloak esaten dira, baina gero ez ditugu ikusten aurrera pausurik. Ordan nik benetan espero dudana da, ea gero zelan plasmatuko den negoziatu dena edo hor atzean egon dena. Boska emateko edo investidura aurrera eraman izateko boskak edo. Seguramente egun hauetan eta, daragun guztien azkeneko asteetan baitere gauza askotarako emoten du, baina termino parlamentarioetan esan dezagun edo investiduraren negoziazioaren logikan eta emon direzenak ikusita, argi dagoena da, argi dagoena edo, nire ustez behintzate agertzen ari dana da, Estatu Espainiarrean gero eta gehiago sakontzen eta indartzen ari direla bi blokeen noiteko konposaketa, ez? Bi bloke esan dezagun, batez ere batetik dauena PP eta Vox, hau da, eskuma muturreko egoera batean, gainera PPek gero eta gehiago eskuin muturreko noiteko markoan instalatua dagoena, eta bestean, PSOE eta orain sumar dana ikusteko dagoena da Podemosek ze jokabide aldagai hori baiteresan jokatzen duen, ez? Eta ez dakit, nik uste dut urrengoko hilabetetan, ez dakit Podemosek sumarren barruan ikusiko duen bere burua, ez dakit. Susma daukot, hor bestelako tentsio batzu baitere emongo direla. Horren ondorioz ere, emoten ari dana da, nobaitere hirugarren errealitate bat edo hirugarren posizio bat baitere indarra hartu izan duela, eta batez dago nazio hausiei begira, ez? Eta oso erabakigarri eta determinanteak bihurtu ditu, ez? Bai Galiza, bai Katalunia eta bai Euskal Herria. Eta hoien baitan dauden indar politiko ezberdinek haien lehentasunen araberako negoziazio eskema bat plantatu dute determinante direzen enean, ez? Katalanek argi dauena da zer maigainatu dute, behin arteko lehiaren arabera, baina amnistiaren elementu baitere erdigunean egon da. Nire ustez baitere neko garrantzitsua da, porque azpiti pasatzen ari diren elementu batzuk ere egon badira negoziazio horretan, eta galegoak bereziki horreri garrantzi emon diot, eta izan da komunitateari loturiko zorraren eskuratze bat hartzea estatuak. Ikusi harko genuke horrek aurten termino ekonomikoetan eda zertan oinarrituko litzateken. Eta Euskal Herrikoei begira, nire ustez, norberak jarri deu, berak ordezkatzen duen posizio soziologikoen araberako, lehentasun agenda bat. Eta PNV jarri deuena da, enpresa handien araberako interesak zelan interesak zelan mesedegarria bihurtu eta horren inguruan egondan fiskalideen inguruko eztabaida plantatu du, eta Petronorren hor jarri du eta barrak. Eta egia da baitere, beste elementu bat jarri duela PNV, eta izan da batez ere, bere bokazio natural historiko izan dana Madrilei begira eta da autogobernuari begira. Baina oso anguratsua da, negozatu du, orain dela aurreko legegintzaldian negozatu zituen gauza antzerako batzuk. Besteak beste, Gernikako Estatutuaren osotze edo gauzatze osoari begirakoa. Hau da, orain dela 3 urte negozatu zen duena eta guztiz geratu ez dana berriro ere negozatzera behartua zaude eta berriro termino berdinetan kokatzen duzu. Ikusi beharko litzateke orduan baitere askotan aipatu dana, Madrilea goaz eta zenbat gauza ekartzen ditugun gure herriaren mesederako, 3 urte geroago antzeko parezido gaude. Eta nire ustez baitere, EH Bildu argi eta garbi azaldu duena eta aurreko urteetatako logikan kokatu izan duena da, agenda sozialari begirako elementuak jarri dituela, eta batez ere, orain zabaltzen dan determinazio horren arabera edo indar korrelazio horren arabera, zabaldu daiteken, eztabaida territorialari begirakoa, ez.
Eta, Sánchezek baitere horreri keinu dialektiko egin dotzo behintzat, gaurkon. Ikusi beharko dugu 4 urte hauetan legegintzaldi baten testu inguruan zertarako moten duen horrek, baina egia da horreri mai batean negoziazioaren noiteko ez, dialektika bat hor sortu izan dela. Eta niretzako igual interesgarriena edo gogoetatzekoa modukoa dana, badala, eta igual zuk plantatu duzuen logikatik, dala presio sozial ugariren ondorioz, bai prozes katalana, edo bai Euskal Herrian nazio usuari begira egon direzen borroka ezberdinen arabera, guztiz lortu ez dugun noiteko presio sozial hori, zeinetan estatua horrelako eztabaida bateri edo horrelako negoziazio batzuei heltzeko aukerarik ez dugun sortarazi, esan dezagun, ia indar korrelazio parlamentarioetan bitartez lortzerik badukagun. Nire ustez, horregaz bakarrik ez. Beraz, presio sozial hori kaletik eta bestelako espazioetatik beharrezkoa litzateke, alegia. Ez da gongo eztabaida territorial bat, balin eta Euskal Herrien ez badago lurraldetasunen inguruko eztabaida hori zabaltzeko biderik. Ez da gongo agenda sozial aurrerakoiago bat, balin eta benetan ez badaude demanda soziala benetan horren inguruan auspotzen duenik. Eta ez dire egongo horrelako elementu gehiago, ez? Orduen, nire ustez hor dago klabetariko bat, ez? Indar parlamentario batzuek jartzen zaituzte posizio indartsuago batean, determinantuago batean, negozatzeko aukera bat emoten dizuna, baina horrek ez badauka koltsoi sozialik, aukera asko daude, eztabaida logika parlamentario eta oso negoziazio paperean gatu daiteken zerbait da, ez? Eta horrek nik uste dut badaukagu zer gogoetatu, ez? Edo nolare, kontua da, Euskal Herriek eta Kataluniako alderdiek babesa eman diotela Sánchezi ez da, baina datorren 4 urteetan ere babesa lortzeko lege proiektuak onartzeak orduan edo neurriak esartzerak orduan, babes horiek eskuratu beharko ditu, orduan, izan Euskal Herriak izan Kataluniakoak erabakigarriak izango dira eta hainbat kontu erabaki beharko dituzte edo adostu beharko ditu Sánchezek. Bai, nik uste dute azken finean negoziaketa izango da egunerokotasun gauza bat, ez? Adinot, eta zaila izango da, eta tentsioak sortuko dira, eta bebai nik uste dut bazuka aipatu duzuna, ez? Batzutan blokeka ikusten gaituzte, esan nahi dut, kanpotik ikusten dute Euskal Herrikoek esaten dute hau, edo Kataluniatik etkarritako proposamenak, baina bebai landu behar dira etxeko gauzak, dinot, gure artean, gero eramateko proposamen bat adostua. Eta hori da, igual nik eskatzen diedana politikariei, ez? Joatea lan egitera, eta behintzat lortutakoarekin bultzada bat emateko lan egitea. Ez gelditzeko hor paperean, baizik eta benetan pausoak emateko. Zer niri gehien kezkatzen nauena edo ikusten duana da zailena, da benetan pausoak emotea, ez? Dinot, zuk esaten duzuna, ez? Zeo zer lege baten aurrean, zenolako adostasunak egongo diren, eta zenolako, ez dakit nola esan, emendakinak edo zenolako alternatibak bilatuko diren. Azken finean, zuk ez duzu ematen boska nahi duten egiteko, baizik eta, guztiok batera itxasontzi berean joateko gauzak lortzera. Eta ez dakit nik, kapazak izango garen gure tentsioekin batera lan hori egiteko. Ni adibidez horregatik ez, indar harremana zer errealitate edo argazki usten duen arabera, orduen ikusten dozu, eta bloke bi horiek oso banatuak eta oso sakonak eukiteak jartzen gaitu noiteko elementu batean bada, nazio auziari begira egon daitezken indarre politikoek, hori ez, ze logikatan lan egin dezaketen, nahiko determinante erabakigarria bihur daitekela, ez? Eta nik uste dut badaude marko batzuek aurreko legegintzalditan esploratu izan direzenak, aukera gehiago eskaintzen dizkigutela elkarlan hori baita ere sakontzeko, ez? Batez ere, nazio auziari loturik egon daitezken eztabaida edo egon daitezken afera edo politika ezberdinak baita ere bultzatzeko, ez? Lehen aipatu dugu, baina eztabaida territoriala ez da bakarrik Euskal Herriari loturikoa, baita ere Kataluniari loturikoa egon daiteke, baita ere Galizari egon daitekena, eztabaida hori nik uste oso pertinentea dela, gainera Estatu Espainiarraren nobeteko, idiosinkrasiaren muturrean, muinean sartzen den elementu bat izanik, 78ko giltzarrapo horren ondorioz baita daukagun errealie bat da, eta argi dagoena da nazio aspirazioi erantzuten ez dion sistema bat dagoela, eta horren maila batean krak egiteko arrisku puntu batean badagoela. Eta beraz,
bakotza dokon prozesua, ritmoa, izaera eta demandak aintzat hartuta, baina elementu komunen gainean indar handiago bat egiteko aukera bat eskaintzen digu. Hori probesteko estrategiak sortzeko gaitasuna badukogun, agian igual, gure herrien mesedetarako lagungarriago izan daitezken politikak edo emaitzak eduki ditzake. Horrek ez du esaren bermea eskaintzen, baina gutxienez aukera bat sortzen du ez. Eta nik uste dut hor dagoela gakoetariko bat. Eta beraz, orduen galetu beharko nieke gure ordezkari politikoei, benetan bagoazen norberaren alderdiaren defendatze lan bat egitera, edo bagoazen herri ikuspegitik defentsa bat egitera. Defentsa edo lanketa bat egitera. Hori da, beldurra, ez? Azken finean orokorrean oso erraza da, edo ez dakite, dinot, gure artean borrokatzean jartzea, ez? Bakoitzak bere tekinak ateratzeko eta nik uste dut badala momentua hori, helburu finko bat jartzeko mai gainean eta guztiok batera hori lortzera joteko. Sánchezek atzo hitza hartu zuen, bere hitzaldia egin zuen Sánchezek, ia 2 orduz egon zen hitz egiten, hainbat kontu aipatu zituen, egia da, investidura saioetan amnistia legea erdigunean egon dela, eta, gainera aurreko egunetan protestak egon dira amnistia lege horren kontra, egia da gero, giro hori, giro gaiztotu hori ez dela asko nabaraitu kongresuan, ez da? Madrilgo kongresuan, egia da, egon dira leuren artean tentsio batzuk, baina atzoko protestak ez ziren hain jendetsuak izan, eta gainera argita garbi gelitu dena, jendetsuak izan diren, edo apur bat jendetsuak izan direnak, izan direlako Voxek eta bultzatu dutelako edo sua eman diotelako aldarrikapen edo eskaera hori gainera aipagarria, ez da? Antikonstituzionala dela diotela Sánchezen investidura eta hainbat kontu ikusitugu. Imaginatzen dut Twitter bidez eta astakeriak eta ikusi ditugula eta irakurri dituzuela, nola ikusten duzu giroa? Nik ez dekot sare sozialik, baina memen bitartez jaso ditut hainbat irudi, ez dakit, brutalak direnak, batzuk barregarriak, baina ere bai da kontutan hartzeko zenolako egoeran gauden, edo zenolako errestasuna dagoen gaur egun nolako gauzak esateko eta zenolako ondoria eta kartzaten. Osa nahi dut, entzun zirenak, ez dakit nola zan, nik uste dute beste garai batean ezinezkoa izango zen olako gauzak entzutea, edo garai honetan baina leku ezberdin batean, Alemanian edo ez dakiz, beste lekuetan olako gauzak debekatutak egongo zirela. Dinot, aldarrikapenak berak, ero irudiak ja groteskoak izan ziren orokorrean. Baina hori kaletan egotea edo sare sozialetan egotea azkenean nik uste dut jendeak kutsatzen duela, zer barneratzen dugu. Eta azken finean, hainbeste, ez dakit nola esan, adierazpen, ez dakit nola esan, nire uste tira, ez beldurgarriak, ze azkenean ulertzen duzu dela, estatu batuetan sartu zirenak hori kongresura, ez dakite, groteskoa, eta nik uste dut, gero eta jende gutxiago joan dela, ze igual jendea pentsatzen du gauza bat, igual nik ez dut gauza bera pentsatzen, baina olako gauzak ikusita esango lukete, en plan, hauekin ez noa inora. Nez eta berdina pentsatu edo antzekoa pentsatu, eta nik uste dut hori jendea, horregatik ez dela berriro atera eta inmunizazioak gero eta jende gutxiagoarekin atera direla, ez? Aipagarria, ez da? Zein errez jendeak sinisten du edo bat egiten du olako diskurtsoekin, ez dakit entzun dituzuen Voxen edo Voxeko kideen diskurtsoak, eta fake news dira guztik, baina zein arriskutsua den olako mezuak zabaltzea, ze jendeak askotan barneratzen ditu eta sinisten ditu gainera. Ezako, aste hauetan gertatzen ari dana, eta, ja garapen bat okona, baina azkenuten igual esponenteagoa edo adirazgarriagoa izan da, ez? Baina Espainia kontzeptu moduan bere ispiluen aurrean aurkitu du bere burua, ez? Eta uste dut investidura prozedura guzti honek estres saio bat sortarazi diola, ez? Eta agarian geratu direla elementu asko oso sustraituak daudenak, baina agian igual hori, ez? Azalarazteko itere aukera edo bidea emon izan dutenak, ez? Eta zergatik dinot hau, batez ere, Estatu Espainiarraren ikuspegitik, ez gobernu baten ikuspegitik, ez investidura, ez alderdiak, ez estatuaren logikatik, gaur egun, horrelako aste hauetan gertatu direzen gertara ezberdinek, adierazten dutena da,
ze ahula den Estatu Espainiarraren sistema demokratikoa. Eta hori da benetan gaur egun kinkan dagoen elementutariko bat. Eta jarriko ditut adibide batzuk baitere horren esponenta direzenak ez bakarrik adierazpen grandilokuente batzuk edo horrelakoak baizik eta benetan sustraien egon daitezkenak. Lenguai gerra zibilista bat entzun dugu. Estatu kolpea, diktadura, ilegitimoa, ilegitimidadea, botere banaketa ezaren inguruko elementuak. Botere judizialaren adierazpenak, laufarrek sortarazi duen elementua eta eztabaida. Laufar agertzea Junts eta PSOEen arteko akordio programatiko batean sortarazi duen eztabaidaren adierazlea dalako. Kale presioan edo kale dinamiketan egondan frankismoaren auspotzean. Horrek maila batean adierazten duena da sistema demokratiko, Espainiar sistema demokratikoak ze anklaje ahulak dituen benetan, bere baitan, bere kultura demokratiko edo kultura politikoan izaera antidemokratiko horren nobeteko garapen handi bat daukalako, nondi datorren badakilako ez. Eta niretzako hor garrantzitsua direzen elementuak eta inkluso bi txamponaren nobeteko bi aurpeak izan daitezkenak da, estatuaren logika nago plantetan, eta da, estatuaren nobeteko benetan indar potentziak edo, galde diezeketena da, PSOE bada gaurko PSOE, ez gaurko PSOE, ez Felipe Gonzálezek ordezkatzen duen PSOE, ze Espainiar eskumari egiten dio lana gaur egun. Gaurko PSOEk, beraz, sanchismoa, irudikatu dezaken egun horri, bada gaur eguneko estatu honen status quoaren biziraupenerako bermea. Galdera hori nik uste dut estatu Espainiarren egon badagoela. Eta beste buelta bat emon dizakuna, eta txamponaren beste aldea begirat dizakuna eta zatea. Beraz, gainerako estatuetan, Europa maila emoten ari dan, edo Amerika Latinan, Estatu Batuetan, Erta Amerikan, emoten diren joera autoritario, centralista, kontrarreformista horiek, badira status quo honen kudeaketarako ahalmen aukin dezaketen indarrak. Eta momentu honetan nire ustez, eztabaida hori sustraian dagoenetariko bat ere badala, ez? PSOE bada gaur eguneko estatu logikan bere biziraupena bermatu dezaken indar posizio bat? Eta bestelako indar posizio ezberdinek, jarrera autoritario horiek ordezkatzen dituztenak, izan daitezke instalatu beharko liratezkenak estatuaren kudeak eta beraz status quo hau bermatutekoak, Italian ikusten ere gara erantzuna, bai, Italiak erabaki du, bai, bada horretarako bidea. Eta eztabaida hori, estatu Espainiarrean, emoten diren adibide guztien logika da. Eta horregaz batera, aipamen bi edo hiru. Eta da, batetik, zuk aipatu duzu, ez? Baina ikusten ari gara zemotako ez, oldartze sozial bat esan dezagun emoten ari dan. Baina ikusten ari garen abataz ere da, Madriletik eratortzen ari direzen imaginak direla. Galdetu beharko nioke, nik ez dakit nik galdetu behar dira nire buruari, baina Espainiarra galdetu beharko lukete, da, Madrilen gertatzen ari dana, estatu osoan gertatzen ari da. Ze, Kantabrian ikusi ditugu horrelako adibide batzuk, beste Valentzian, egon dira adibideak, ze ni ez nago horreri kentzen garrantzia, ni baitere tentuz eta kontuz begiratzen ditut horrelako gauzak. Baina Madrilen berezik imoten ari dana, zentro neurologiko horretan estrapolatzen ari da ez. Bigarreni baitere da, jendartean soziologikoki dauden elementuek, indar politiko, mediatiko eta judikaturatik auspotutarikoek, ze loratze erreza daukaten ikusten direzelak, eta batez ere, ez, atzera pausu handi batzuk sortarazten dituenak, ez. Eta hor gainera baina lehia daukatela behin artean, ez, nork atera ukondoa gehiago, ez, PP, Vox, Falange, hor badaudelako elementu asko, eta gero nik uste badagoela bestelako elementu bat, eta dala, zorionez esan dezakegu, baina iruditzen zait, estatuan badagoela memoria antifasista bat, oraindik orain instalatua dagoena, eta hitz egiten dutenean diktaduraz, badakite askok zer dan diktadura bat. Eta zer dan pairatuten dana diktadura baten ondorioz, ez? Eta nik uste dut baitere, usteen 23ko hauteskundetan, logika horren arabera jende asko bozkatu zegoela. Agian igual, Sánchezek daukazen politikekiko atxikimendu handirik ez dauko, baina horren atzean, alternatiba moduan eukin dezaketanekiko daukate bildurran are handiagoa da, ez? Eta uste dut, bozkaren logika horiek baitere egon izan direzela. Eta batez ere oso agerian geratzen da, nazio hausian edo nazio zapalutan agertzen direna, memoria antifasista hori borrokaren bitartez oso garatua dagoela. Eta horren ondorioz ere ezberdin bozkatzen dugu. Eta inkluso esan dezakeguna da, Euskal Herrian, badaukagula eskuma bat, regionala, bertokoa, antifasista dana. Hori ez dana gertatzen beste elementu batzuetan. Hori aitortu behar zaio PNV hori, kritika handi batzuk ditut horiekiko, baina aitortu behar zaio baitere,
zen antifasista bat ere ukin dezakela bere baitan, daukan historia gaitik eta daukan posizio gaitik. Eta horren ondorioz, PP-ren oiteko investidura saioan hasieratik esan diotzon. Zuekin ez, Voxekin zoazen bitartean, ez? Hori izan zen posizioa, hori beste eskuma batzuetan ikusteke egongo litzateke horrelako posizioak, hain argikia saltzea, hasieratik negoziaziorik gabe, horrelako testuinguru hain konplexu batean, ez? Orduen, memoria antifasista egon badago, eta memoria antifasista hori gaur-gaurkoz elikatu eta mantendu behar da. Ze fasismoa antolatzen ari da. Eta realidade horren aurrean, kontuz bebai, dauden mugimendu eta garapen guztiekaz. Zikusten gara, Italian emoten ari da, Frantzian ikusi dugu ze politika egiten ari da migrazioekiko, eta horrek dire, ultraeskumak batez ere baska edo elikatzen dituzten politiken emaitzak. Eta gaur egun hori Estatu Espainiarrean instalatzeko gaitasuna badaukon edo ez da gai dau. Gainera batzutan barre egiten dugu, baina zuk esaten duzuna, zuk aipatutako hitzak mahai gainean jarri dira jendea entzun egin du, ez? Eta batzutan esan dugu hemen, ez? Batzutan hitz egiten da askotan amnistiaren tutu eta azkenean jendea, ez dakit, bere normaltasunean erabiltzen du eta joaten da barneratzen, gauza bera gertatzen da kontrakoarekin, ez? Osa binote, olako gauzak entzuterakoan, olako mobilizazioetan, bai, barre egiten duzu eta ez duzu benetan seriotasunez hartzen, jendea hori joaten da barneratzen, eta auskalo, nik arriskoa bai ikusten dut. Azken finean beste lekuetan, zuk esan duzun bezala, gertatu da. Eta edo gertatzen ari da. Memoria antifasista aipatu duzu, Euskal Herriak badu memoria antifasista, eta EH Bilduk larun baterako, azaroan 18-rako, nazio bat gara lelopean manifestaziora deitu du, eta gaiari heltzeko pantailaren beste alboan dugu Unai Urruzuno, EH Bilduko bozeramailea, kaixo Unai. Bai, unon, zer moduz. Menon, manifestazio nazionalera deitu duzue EH Bildutik, testuinguru berezi batean, ez da, batetik investiduraren, Madrilgo Sánchezen investiduraren testuinguruan, horrez gain azaroaren 20-aren atarian, ez da, Josu eta Santiren eralketaren urte urrenaren testuinguruan, Euskal Herria herri antifasista badela aldarrikatzeko eguna izango da, zer aldarrikatuko duzu zehazki? Bueno, aldarrikatuko duguna da, barkatu, entzuten da, ondo entzuten da? Bai, aldarrikatuko duguna da, bizka bat, oraintxe zuek, bizka bat ez, hitz egiten ari sinatenaren kontestuak markatzen du. Bai? Bai, Unai, jarraitu. Bai, eta da, bizka bat estatuan bizi dugun egoerarekin, bat egiten du nolabait manifestazioak berak hartuko duen itxura edo logika. Hemen erabat zabalik dago, eta ikusten dugu, zabaltzen den fase honetan, are eta aukera gehiago egon daitezkeela, benetan lurralde ereduaren inguruko eztabaida zabaltzeko, eta lurralde ereduaren eztabaidak nolabait Espainian, estatuan, ez dakit, nervioa ukitzen du, hori da muinean dagoena, alegia hemen 78an, operazio bat egon zen, 78ko trantzizioa deituriko hori, eta horrek ardatz bat bueltan, artikulatu da, eta hori izan da Espainiaren batasun bana ezinean. Zantzu txikienak ere agertu hori direnean, horrek nolabaiteko nervioa ukitzen du, horrek nolabaiteko mugimenduak eragiten ditu, eta nik uste dut gaur egunean, Espainiako hainbat herrialdeetan eta ikusten ari garen, ez dakit, eskuinaren, sektore atzerakoi eta erreakzionarioenen kaleratze bat, edo oldarraldi bat ikusten ari garenean, uste dugu guzti horren muinean azken batean hori dagoela, estatu honetan aitortu gabeko nazioak daudela, eta nolabait horren zutoin importanteena desegiten hasi daitekeenaren, desegiten hasi edo eta gutxienik ezbaian jarri daitekeenaren zantzuak ageri hoi direla. Eta guk uste dugu Euskal Herriak esan behar duela
nazio bat dela, ez hobea, ez txarragoa, ez gutxiago, ez gehiago besteak baino, baina gure etorkizuna propioki erabakitzeko herri bat garela ere, ez? Eta nolabait, Espainiako eskerrari ere, igual, dei bat egin behar diogu zentzu horretan, ez? Eta da, Espainian eskerra aurrera salea baldin bada, progresista baldin bada, eraldatzailea baldin bada, halako gaietan ezin du eskuina bezala aritu, beste bide batzuk eskainu behar ditu, jarri behar ditu mahai gainean, kontu hauek erarik eta demokratikoenean eta zibilizatuenean konpontzeko, ez? Orduan, zabaltzen den fase honetan, uste dugu aukeraz betetako, agertokiak egon daitezkeela, eta aukerak diogunean, esan nahi duguna da, ezer ez dagoela, ezin daitekeela egintzat eman, ezer ez dagoela idatzita, baina, joku zelai bat marrazten dela, guretzat favorablea izan daitekeena eta hor jokatu beharko dugula, ez? Eta horrek eskatzen du gure indarrak biderkatzea, bai plano instituzionalean, politikoan, sozialean eta baita mobilizatzailean ere, ez? Eta larun batekoak, pixka bate testu inguru horri erantzungo dio. Berriz ere, beste behin ere manifestazioa zinera deitu duzue, aurrekoetan lortu arte, edo abante lelopean, eta aurtengoan nazio bat gara lelopean ez da, gainera larun batean txori abestia abestuko duzue, kantatzen den herri bat ez delako inoiz hilko, ez da? Hori da, hori esaten du kantuak berak ere, kantatzen duen herria ez dela inoiz hilgo. Guk, hautatu dugun txoriak txori kantu hori, guztiok dakigu, nolako simbolismo politikoa erakusten duen, eta bizka bat manifaren testu ingauguratzeari gehitzen dizkiogun zertzeladei ere uste dut ondo erantzuten diola, guk alde batetik esaten dugu nazioa garela eta hori aldarrikatu behar dugula, baina horretaz gain esaten dugu bagarela nazio solidario bat. Eta egin nahi diogu zentzu honetan eta momentu historiko honetan keinu bat Palestinari. Eta hasieran esan duzun bezala ere manifestazio hau beti egiten da azaroaren 20-aren bueltan, alegia Santi eta Josuren erailketen urteurrenaren bueltan, eta aldarrikatuko dugu ere nazioa izateaz gain, nazio solidario izateaz gain, bide oso luze bat egiten ari den herri bat dela eta memoria duen herri bat dela. Orduan, abestuko dugu bizka bat, hiru eszenario horiei begira edo abestuko diogu Euskal Herriari, abestuko diogu Palestinari eta abestuko diogu Santi eta Josuri ere. Azaroaren 18an Miribilla eta Zabalburu kalea inguruak betetzeko asmoa ez da, eskerrik asko Unai Urruzuno gurekin iztagatik eta hurrengora arte. Bale, zuei eta, nahi duzuen arte. Beno, eta tamalez denbora bari gaitu gara. Eskerrik asko, Alaitz Argandoña eta Ibon Minika gure iztagatik eta hurrengora arte. Eta orain tarte bat eta jarraian itzuliko gara eguneko albiste nagusiekin, orain arte. Igazkilerak galduta da Sudana, igazkilerak hilatzeta Sudana. Gara eta
gure abesti berria edo bideoklip berria aurkezten gabiltza urrunean. Apur bate izenburuak esaten duen bezala, gure ez dakit gauzak,